Ba, esan. Bale, orduan, Ander, ura nahi duzu, eta ze koloretakoa nahi duzu pitzerra? Berdea. Berdea, bale. Tori. Berdea. Bukatu dira. Ez ukitu, ezin da ukitu. Hugo, ura nahi duzu? Eta ze koloretakoa nahi duzu pitzerra? Zuria animalienan. Zuria animaliena, non dago, hau da, bai, zuria animaliena. Tori, ez ukitu, ezin da ukitu. Aintzane, ura nahi duzu? Eta ze koloretakoa nahi duzu pitzerra? Zuria. Hugo bezala? Oso ongi, Ander, Aintzane, Hugo bezala nahi du, zuria. Zirkuarena, papa, txam, tu-tu-tu-tu-tu-tum, pam, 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 tu-tu. Ez ukitu, ezin da ukitu, bai? Bueno, nondik hasiko naiz banatzen? Ezkerretik ala eskuinetik? Eskuinetik? Itxoin, sosketa bat egingo dut. Dona, katona, zutondoa naitona, lepotik bera kutxuna, atera dela neska mutil tuntuna. Eskerretik. Abdela, zenbat ur nahi duzu, asko ala gutxi? Asko. Eta goitik? Bai, pues tori. Asko eta goitik. Erori zait. Eta zu lakasitorik gabe. Eta zu, Anaz, zenbat ur nahi duzu? Asko ala gutxi? Ez da goitik? Bai, asko eta goitik. Hola! Ez que grabatzen ari naiz. Eta zu, Valentin, zenbat ur nahi duzu? Asko ala gutxi? Eta goitik ala behetik? Behetik, ala, behetik, bestela eroriko zaidena. Tori, asko eta behetik. Hori da. Eta zu zenbat ur nahi duzu? Asko. Eta behetik. Bai, behetik, bestela erortzen zaidena. Eta zu, Albertiko, asko nahi duzu? Baina behetik, Bai, behetik. Trampa. Ez ukitu. Gutxi ez, asko bota dut? Bai. Gehiago nahi duzu? Ba, esan, gehiago. Bai, Tori, gehiago. Tori, zenbat ur nahi duzu, asko ala gutxi? Asko. Eta behetik. Eta oitik. Behetik. Orain esan mundu guztia. Gehiago. Nahiko, hori da ganberroaren egitea. Bale, gehiago, baina pizka bat gehiago, pizka bat. Ez, asko ez, pizka bat, bale? Eta orain, prest zaudete? Ez dut entzun.